zuiak idazteko eskuak elkarrekin sentitzeko eskuak arriskua txalotzeko eskuak ta mundu hau jorratzeko Kontzertura ere gerturatu da Leire, Iseo, eta benetan momentu polit bat izan da gauekoa, bai publikoarentzako, baina zuretzako ere ez, no, aditu zaizu pixkat unkituta horrez? Bai, bueno, eske Berritxarrak niretzako oso talde garrantzitsua izan dira, batez ere nire nerabezaroan, ez? Orduan proposamen hau egin zidatenean, eske negar egin nuen, osea, zuzenean. Eta, klaro, egin dudan abestia biziraun, bueno, eta eskuak, biak elkarrekin, garai hartakoak dira, ez nuen ezer ikasi behar, ez nuen ezer pentsatu behar, bihotzetik atera zait, eta oso momentu, ez dakit nola azaldu. Ez dut pentsatu kontzertuaren ondoren, baina bai, oso polita izan da. Zu aspaldean igual ohitua Aguazador Erraroko jaialdietan parte hartzen, Iruñan jaioa zarazu, azken urteetan Madriden zabiltza bizitzen, eta zure musikabidea bertatik bideratzen. Importantea izango da zuretzako ikustea ere euskeraz, nola talde batek horrelako arrakasta izan duen, eta gaur bezala 20.000 lagumenen Kobetabendiko gune handi erraildor batean batzea, ez? Bai, hori argi dago. Nik uste dut euskararen musikarako gaurko kontzertua historikoa dela. Hori argi daukat. Ze ez bakarrik mundu guztia pateatu dutelako, ez? Baizik eta gaur hemen Bilbon haien azkeneko urtean hainbeste jende elkartzea, hori eske nik uste dut ez duela inorrek egin. Euskeraz abesten eta historiko, vamos. Oso, no, gu asko gozatu gu zure kantarekin, zure bi kantekin, zehazki, eta aurrera begira bat topatuko, bale, zelan tokietan? Bai, espero dut, hori da. Mila esker zuei. Hoxe la dena Zertan ari zinen
Eskerrik asko!